Euskal Herria, Euskararen herria da, musikari loturiko herrialdi beren. Eta euskaldunok daukagun altxor importantenetako bat herriko musika da. Horrexatik uste dugu antzineko musika geure ondaroa mundua zabaltzeko bitartekoa proposa dela. Bere jatorria azken finean herriko musikarekin oso lotua daulako. Hori da. Bera kantatuko zure partea, eh? Ikusi gara nola gelditzen da berarekin bagarri, eta zunekin bajo bat. Lengu hasi aurretik egiten dut. Bai, berak egiten dut. Ah, no, erdi, da, lengu aldian. Bai. Hori da, intro bat. Taram, taron, hemen ez da hori. Tiro, rare, dintero, tirarara, bukatzen da. Taram, taram. Prozesua luzea, bilketa lanangatik, eta oso interesgarria ere bai gutzat, azkenen gauza berriak deskubritzen zoazelako, eta aurretik ezagutzen dituen gauzak, eta bueno, aurrera jarraitzeko gogoa ere mateulako, ez da amaitzen historia, eta beti dago zerbait gehiago argitara ateratzeko. Euskal Herria deitzen diegun hortan, badugu bestek bezala kultura bat, bihotz bat, buru bat, bizango, jendeak ikusi ditugu pasatzen, gelditzen, eta hori aspaliko afera da, prehistoriatik, ona, eta beti arrastoak izan dira, eta musikan, gure kasuan, arrastoak izan dira, eta ni euskal musikari gisa, biziki maite ditut arrasto hori, biziten emaiten du halako kolore aniztasun bat, eta nik beharrezkoa dut aniztasuna euskaldun izanik, munduko nonbait hiritarri izateko. Nik gazte-gaztetatik, bueno, etxetikan euskal kultura musikala ba, barnean dara magt. Azken finean nire eta ba, influentzia handia izan da bain etzako etxian, eta aldi beren pop-rock aldea bideratu naiz pixkat gehiago, eta musika honetzako ba, guztiz berria zen. Baina oso gustora sentitzen naiz musika honen barnean eta proiektu honen barnean ere. Interu eta txistulariek dantzarako jo dugu bat, ez bez. Eta orokorran musika guztia izan da, zati handi baten dantzarako. Kontzertuaren formula hori nahiko barrie da, ez? Bat ez be, nik esango nuke romantizismoan garaitik ona datorrela, ez? Horregaitik be, nik guztuz eta eroso ibiltzen az, ba, Enriquegaz antzineko dantza joten, ez? Nure saltzan. Dan bolinteruk, hamen inguruen behintzat aspalditik gabiz, aintzinerik, erdiarotik edo, eta ba, aintzineko musiki aiteko, ba, aintzineko tresna bebe, egoki direla, eta ba, pentsa dut, ba, hoxe, dan bolinteruk berezkoa deko gula, ez, aintzineko musiki aiteko gaitasun hori, ez. Eta egia esan, pozik nahi be, euskal herriko musiko kuadrilla juntu garelako eta danon artean gure bertako oingo talengo musikak lantzen hasi garelako, ezta. Pozgarria da. Hemen, laugarren, osea, irugarren sokan. Torre mi, hola kasu dan al aire. Zuka kasu, no bajun dan al aire. Ah, bueno, vanilla, hamabost urte horrela Madrilen bizitzen naiz.
eta han nire gauza egiten dut, ba, jazz eta flamenko bereziki. Eta, bueno, espero dut proiektua ondo juten dela eta munduan zehar. Geure kultura hau eta geure musika zabalduko degula eta exito ondo izango dela. Uno de los motivos por los que la música antigua se siente tan cercana es porque comparte muchos elementos con las músicas de hoy en día. Tiene un margen hacia la improvisación, un margen a la recreación del propio intérprete, que partiendo de esos manuscritos, esas partituras del pasado, tiene que rellenar esos huecos que nos brindan pues con su imaginación y con su sensibilidad. Por eso las músicas, a pesar de tener un nombre tan pedante como antiguas, son contemporáneas, porque somos los seres contemporáneos los que tenemos que recrearlas. Cosas interesantes que tiene los proyectos con Enrique, aparte de la libertad que te otorga siempre en tu mundo instrumental, es eso, la mezcla que se puede dar entre estilos. Hay gente que viene del jazz, hay gente que viene de la música clásica, y ahí se crea una sinergia bastante interesante, yo creo, en la que todo el mundo aporta ideas y no hay miedo a mezclarlas, sobre todo porque hay mucho respeto por el conocimiento que hay del que viene de enfrente, ¿no? Kantatzen ikasi dut Sibeuan, bai familian eta bai inguian, eta kostumatu inizola beharriz kantatzea, beharriz ikastea. Eta hori proiektu hau enetako oso interesgarri da musika hoi nik ezpenuke biltzen ahal beste nun baitik, alde batetik papetan idatzik, artxibuetan atzamanik eta nik horrekin ezin dut deuz egin, hori nuntzakunten norbaitek sarrazi benai hortan. Eta bestale badu egite handia, antza handia, azkenian guk belarriz eta belaunaldi jaso dugun musika horrekin badu lotua zuzena. Tordin bisartze badutut musika hortan eta untsa kontent esperientza horren bizitziagatik.
Nous sommes basques, nous vivons dans ce petit coin d'Europe et moi je n'ai pas appris l'histoire du Pays basque à l'école, je l'ai appris grâce à la musique et grâce à des influences musicales qui venaient de partout. Je m'en rends compte maintenant et pas plus que les autres, pas moins que les autres, nous avons cette histoire et nous avons plaisir à la partager au reste du monde parce qu'elle est vivante et elle se fabrique au jour le jour. Transmisioa bai oso importanta da. Simpleki zerbaiten ukaiteko, eni transmitituk izan zaitan anik transmitituko dut, ez baitut besteik, eta hoi guti baita bena berden boan hanitz. Ordin, iraun beza. Jendean malgutasuna eta laguntza izan da oso handia, eta horri esker lortu da egitea, bestela ezinezkoa izango zen. Eskertu nahi dautxugu Jordi Zabali proiektu honetan jarri dagoen konfiantza, eta parte hartu daben guztiei bebai. Euren laguntzaik gabe hau ez zelako posible izango.